Maia, esplika idazu zergatik organizatu duzun horrela. Honek direlako luziak, bisa. Horrek luzeak direlako. Bisa. Bai. Eta? Honek tola. Zer? Honek jarri ditu tola, bestela honek etxean sartzen. Horrela etzan da, baina zergatik ipini dituzu horrela urakor. Honek luziak direlako hor. Honek? Horrek beneko zabala direlako eta honek berrai. Zabalak direlako. Eta beste hauek hemen? Hemen jarri ditut pintxua direlako. Pintxuak direlako denak? Bai, baina honek bisaketa hau ez diruratu bat hori pintxu. Pintxoak dituztelako. Eta hauek pintxoa dituzte? Ez. Ez. Eta orduan zergatik sartu dituzu hor? Hone badituzte olako txikitxo batzuk? Baina hauek, orduan hoiek agian, zer egin beharko duzu hoiekin? Bueno, ez. Hortxe utziko dituzu? Bueno, vale. Ya está.